noski! Egunero jaikitzen garenetik oheratu arte hainbat ekintza fisiko egiten dugu. Porrot eginda nago. Zerbait edateko? Bai, eta zute edari berriak ezagutzen. Bai, Nature Sport, toi. Eskerrik asko. Ze beroa. Tori, edari berria, Nature Sport. Oso gozoa dago. Tori, merezi duzu eta. Eskerrik asko. Bai. Zerbait kultu internet erreskoperatzeko. Vale. Hartu, Nature Sport. Eskerrik asko. Agor, asko biragoaz! Ez aizu estena hasten? Zer? Nature Sport! Naturan, deno kondoan! Famili batek jatetxe batetik ari ziren ateratzen. Ze ondo bazkatu dugu hau, baina zer gritatu zaizue arropa? Bai, oso zikina daukagu. Ama, arropa zikinu zain. Bueno, txera joango gara. Taxi! Eraman lau bidera, mesedez. Iritsi gara. Zenbat da? 50 euro. Fiskal garestia da, bueno, hori. Zer zikina dauke zuen arropa? Toda nik garbituko diet arropa. Baniz pixkat, botako dut. Begira, oso garbia dago. Arropa garbitzen aitarik onena naiz. Baniz jo laguntzarekin. Etxe honetan bi talde daude, neskak eta mutilak. Goazen ikustera zer gertatuko dan lekuz aldatzen direnean. Guztio irabaziko dizue. Ez, orainik irabaziko du. Zombia jan dirate. Lasai, neska, nik aldatuko diot. Zer moduz prakak koloretxo jarri badizkio? Bale, jarri. Hurrengo egunean, Eskei esango diogu haber jokuz aldatzen dugu. Bale. Kaixo, jolasen aldatzen nahi duzute. Bale? Irabazten ari naiz! Ez, galdu egin dut! Ez dira balio! Irabazten! Honek kakarik du! Bueno, nik aldatuko diot talde. Erakutsiko diguzte honta jolastu. Bai? hurrengo egunean, Goazen denok batera jolas batea jolastea. Bale! Ni bideo joko. Ni baita. Bale.
barateko arropa inpolita da? Bai, oso polita da, ezta? Bai, egia, oso polita dira jantzierak. Niri ez eta asko gustatzen. Erakizu ez modari buru. Guk modaren egileak gara. Aspertuz naiz. Nire bai. Guazen tabernara garagardo bat hartzea zazuzta gurekin. Vale. Baina ez dugu gara bat gustuko. Bueno, beste gauza bat hartuko duzuen. Kaixo, bi garagardo, bi botila hor, eta mosto bat. Itxul. Oso gozoa zegoen. Baina joan egin behar gara, futbol partida dugu. Egia da, beran iritsiko gara, zatozta gurekin. Vale. Baina ez du futbolez gustuko, baina joango gara animatzea. Vale. Heineken hoberena da. Hogeita mar minutu pasata, gero,